47 koronavirus kasu positibo berri zenbatu dira Nafarroan azken egunean. Aurtengo martxoaren 8an pandemia sorturiko egoera berezi honetan Nafarroko mugimendu feministak erabaki du deialdi deszentralizatuak egitea. 15 emakume Nafarroko basozain, geroz eta gehiago dira basozainen taldera gehitzen diren emakumeak lehendabizikoak 1993an izan zuten sarbidea. Osasun departamentuak astelehen honetan berrekingo dio koloneko minbizia goiz detektatzeko programaren jarduerari. Nafarroko egoitzak koronavirusa gabe ekainetik lehen aldiz. Nafarroko gobernuko osasun kontseilariak aste zainduan ere etxeratze agindua 11-etatik 6-tara mantentzea proposatu du. Txibite lehendakariak eta González Laya ministroak bat datoz nazioartekotzea indartzeko diplomazia komertziala landu behar dela esatean. Osasun arloko elako liberatuek ez dute txertorik hartu lehen lerroan lan egiten duten langilei lehentasuna emateko elak salatu du sindikatuen lana desprestigiatzeko ahalegina egin dela. Iruñak 2020an energia berriztagarrietan instalatutako potentzia bikoiztu du partikularrek enpresek eta sektore publikoak egindako apustuari esker.